Adin autogestionatu eta okupazioari buruzko eztabaida gori-gorian zegoen. Udal politikarien jarrera ezezkorrak eskariaren gauzatzeak exijitzen zuen. Iako gazteek bazuten amets bat, eta otsailaren 11 egi bihurtu zen. Donostiako gazteriari ateak zabaldu zizkion ikastola izandako eraikinak. Okupatu bezain laster, mehatxupean bizi izan den gaztetxea izan da Ametxenea. Dinamika desberdinak aurrera ateatzea oztopatu ez dion arren, gazteen erresistentzia saiakeren gainetik, induskagailuen txikizioa gailendu zen. Zutik iraun zuen 9 hilabeteetan zehar. 40 musika talde baino gehiago igaro ziren gaztetxeko oholtza gainetik. Bere hormak ikastaro eta hitzaldi ugariren lekuko izan ziren. Jaialdi desberdinen antolatzaile, Porrontxo jaiak ere gertutik bizi izan zituen. Kanporatzen mehatxuei tinko utzi zien Ametxenea. Eta antolaturiko protestek milaka gazteren babesa jaso zuten. Udaltzaingoak betearazi behar zuen lehen kanporatzea ezeztatzea lortu bazen ere, urriaren 26an txapelgorriek gaztetxea hustu zuten. Erresistentzia saiakeren gainetik induskagailuen txikizioa gailendu zen. Korrikaldi, protesta, atxiloketa, identifikazio eta ke artean amaitu ziren Ametxenearen azken egunak. Hala ere, gazteek amesten zutena gauzatzeak, amets berri eta gehiago sortzea bultzatu zuen.